beraientzat eta kokide bat imaginatzea oso gauz estereotipo bat imaginatzen dute normalean, ez? Adibidez, Meridan pelikula bukatzerakoan eta solasaldia egin genuenean banatu genituen paperak eta boligrafoak, jendeak idatzi zezan zer nolako impresioak anonimoki, eta jarri zituzten gauzak oso politak izan ziren. Adibide bat? Ba, adibidez, errepikatzen ziren hitz batzuk, ez? Dialogo, respeto, aita. Aita hitza errepikatzen zen. Aita, euskeraz. Hoiek dira gehien impresionatu, las palabras que más me impresionaron.